hasitako uran, orain herriak eman beharko du bultzada. Ikastolen elkartean, dago sustraitua, klik batekin joango gara infinitura. Klik bat eginda, aurrera goaz, keinu txiki bat, etorkizuneran, urola baiaran, ditu Euskal Herriak, hizkuntza zaharraren ikasle berriak. Lauankan aurrena, pausoz pauso aurrena, euskara datorkigu historian barrena, barruan izan arren hitzik ederrena, hizkuntzarik onena hitz egiten den.